bideratzen ditu gaur ostirala da, asterakoa zerrunak urteztuko besteekin. Etaren biktimen alorrean UPNren utzikeria salatu du Uxue Barkosek, agintean egon denean ezerrez duela egin adierazi du presidenteak. Espartzak bere aldetik dio, laukoak biktimak laguntzen dituela etaren historia zuritzeko. 1996ko estatu kolpearen ondorengo eskubide urraketekin lotutako lekuen zerrenda osatuko dute Nafarroan eta haiek babesteko legea onartuko da. Hirigintza batzordeak onartu du Salestarren orubean eginen diren lanen aldaketa, dorrerik altuenak 14 solairu izanen ditu. Nafarroako Selekta enpresan greba mugagabe hasi dute, kaleratzeekin aurrera segitzen tematua dagoelako enpresa. Kontratu publikoen lekian klausula sozialak nahi dituzte, ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek. Sindikatu hauen esanetan langileen baldintzak ziurtatuko luke horrek. Hipoteka kaltetutakoen aldekoen plataformak etxebizitza legearen testua aurkeztu du Kongresuan. Iruñeko udala kulturako diru laguntzak 16,6 igo ditu 2 urtetan. Iruñeko eguzki irrati librak 35. urteurrena beteko du, hori ospatzeko festa berezia egingo dute Arrotxapeako gaztetxean bihar. Ostiral honetako albisteekin hasteko, etaren biktimen alorrean UPNren utzikeria salatu du Uxue Barkosek, agintean egon denean ezerrez duela egin adierazi du Nafarroako presidenteak. Espartzak bere aldetik dio, laukoak biktimak laguntzen dituela etaren historia zuritzeko. UPN Nafarroako gobernuan egon den 20 urteetan ezerrez du egin etaren indarkeriaren biktimei dagokien aitortza, justizia eta erreparazioa bermatzeko. Hala ziurtatu du Uxue Barkos lehendakariak UPNeko Javier Espartzak parlamentuan eginiko galdera bati erantzunez. Barkosek azaldu duenez, haren gobernua jarri ditu martxan lehen aldiz neurri horiek garatzeko politikak, bake eta bizikidetza idazkaritzaren bidez, eta hori egiten ari da biktimekin eta biktimen taldeekin batera, elkarlanean. Nafarroako gobernuaren eta etaren indarkeriaren biktimen elkarteen arteko harremanak polemika iturri bihurtu dira azken asteetan. Astelehenean, AUBT elkarteak lehen aldiz antolatu zituen jardunaldi batzuk Nafarroan gobernuaren laguntzarekin eta horietan ez parte hartzea erabaki zuten UPNeko eta PPko kidek. Gainera, ekitaldi hori egin baino egun batzuk lehenago Nafarroako gobernuko kideak bildu ziren AUBTko buruekin beste elkartetako batzuekin egin duten moduan, martxoaren 11an, terrorismoaren biktimen egunean, gobernuak antolatuko duen ekitaldiari begira. Hartu eman horren ondoren, Alfonso Sánchez AUBTko presidenteak Barkosen jarrera nabarmendu zuen eta aurrerantzean ere gobernuarekin kolaboratzeko nahia agertu zuen. Bilera horien aurka azaldu zen UPN eta gobernuaren kontra ez ezik AUBTko kidea ere kritikatu zuen. Testuinguru horretan halaber, elkarte berri baten sorrera ezagutarazi zuten Nafarroako 50 bat biktimak. Azaldu zuten AUBTko egungo buruak ez dituela ordezkatzen eta gogorre egin zuten Barkosen gobernuaren aurka biktimak eta borreroak parekatzen dituelako. 1996ko estatu kolpearen ondorengo eskubide urraketekin lotutako lekuen zerrenda osatuko dute Nafarroan eta haiek babesteko lege bat onartuko dute. Memoria historikoa koordinatzeko Nafarroako batzorde teknikoak herrialdean memoriari lotutako lekuen behin-behineko zerrenda onartu zuen udazkenan eginako bileran. Leku horiek babesteko asmoz Nafarroako gobernuak onartu nahi duen legea egiteko lehen urratsa izan da. Harrezkero zerrenda hori osatzen dabiltza eta datorren astean aurkeztuko dute legearen oinarrian egongo den txostena. Legearen helburua da modu egokia mantentzea 1996ko estatu kolpe frankistaren ondorioz egindako giza eskubideen urraketekin zerikusia duten tokiak. Lege berriak toki horiek ordezkatzen duten memoria gordetzeko egin behar dituen eta egin ditzakeen lanak zehaztuko ditu. Besteak beste, babeserako baldintzak zein diren esango du araudiak eta zein seinale edo bereizgarri izan behar duten. Kasuan, zenbateko babesa behar duten ere definituko du. Era berean administrazioaren egitekoak eta eskubidea zeintzu diren argituko du eta hirugarren batzuei eragiten dienean ere nola jokatu behar duten arautuko du. Batzordeak lekuen sailkapen bate egin du toki horiek ordezkatzen duten errepresio mailaren arabera. 5 komun daude zerrendan. Eloko Latejeria,
Balkaldera Kadreitan, Otxaportillo Olabe eta Ezkabako Ilerrikoa. Fusilatze lekuetan berriz Ezkaba mendia, Iruñeko espetxea eta Ziudadelako babes erretenak aipatzen ditu. Presoek behartuta eraikitako obren artean, Erronkariko eskola eta errepide bi ageri dira. Igari eta Bidankoze artekoa eta Iruritatik Artesiagarakoa. Dena den, eskubideak urratu ziren lekuak ez ezik gizarte zibilak eta memoria berreskuratzeko lan egiten duten tokian tokiko elkartek sortu dituzten beste batzuk ere babestuko ditu legeak. Adibidez, Sartagudako memoriaren parkeak aparteko aipamena jaso du batzorde teknikoak aitortu duenez. Era horretako tokiak dira besteak beste Andreek sufritutako errepresioa gogoratzeko Azkoienen dagoen monumentua eta Larragako memoriaren parkea. Zerrendan agertzen dira halaber hainbat plaka, adibidez, irakasle errepresaliatua komentzeko Iruñeko San Jose plazan ipinita dagoena, Foru Jauregiaren arkupeko atarian funtzionarioa gogoratzen dituena eta Ezkabako Ilerrian dagoena. Hirigintza batzordeak onartu du Salestarren Orubean eginen diren lanen aldaketak. Eraikinak 14 solairu izanen ditu eta ez 17 hasieran bezala. Hasiera batean aurre ikusitakoa baino txikiagoak izan dira Salestarren Orubean eraikiko diren pisuak. 17 solairu izanen zituen luzenak hasiera batean, baina hirigintza batzordean aldaketak onartu dituzte. 17 solairu izan ordez, azkenik 14 izanen ditu dorrerik altuenak. Hala adostu zuten atzo, botazioan geroa bairekin UPNek bozkatu zuen horren alde eta udal gobernua babesten duten gainerako 3 alderdi kontrako boza eman zuten. PSN abstenitu egin zen. Eta ekonomia kontuekin jarraituko dugu aurrera. Nafarroako Selecta enpresak greba mugagabea hasi dute, kaleratzeekin aurrera segitzen tematua dagoelako enpresa. Kafea edariak eta antzekoak ematen dituzten makina automatikoekin lan egiten duen Selecta enpresako langileek atzo erabaki zuten gaurtik aurrera greba mugagabea egitea enpresa segitzen baitu langileak kaleratzeko eta gelditzen direnen lan baldintzak kaskartzeko asmoekin. Iragan abenduan bat egin zuten Pelican Roach, Demas eta Selecta enpresek, ordutik 3 horien batuketatik sorturiko enpresak aurrera eraman du enplegua erregulatzeko espediente bat Nafarroako plantillaren zati bat kaleratu nahi duena eta gelditzen diren langileen baldintzak okerragotuko dituena. Egun gutxi barru, hilabete bat beteko da, Madrilgo negoziazio batzordea sortu zenetik, non bereziki Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hartzen dute parte. Laben, Nafarroako delegatuek enpresari eskatu zioten Iruñara etortzeko bertako ordezkariekin bilera egitera. Hasiera batean etortzeko zen arren, azken unean etorri ez denez Laben ordezkariek erabaki dute greba mugagabea deitzea eta langileen gehiengo zabal batek babestu du erabaki hori. Kontratu publikoaren legean klausula sozialak nahi dituzte Lab eta Comisiones Obreras sindikatuek. Sindikatu hauen esan eta langileen lan baldintzak ziurtatuko luke horrek. Labela eta Comisiones Obreraseko sindikatuetako ordezkariek protesta egin dute Nafarroako parlamentuaren aurrean klausula sozialen alde. Laster joanen da parlamentura kontratu publikoen lege berria onartzeko proposamena eta lege horretan klausula sozialak sartzeko eskatzen ari dira 3 sindikatu horiek. Langileen baldintzak ziurtatuko direla ekarriko luke horrek. Gobernuak egin duen lege proposamenarekin ez daude guztiz kontent, puntu batzuetan aldaketa txertatuko lituzkete eta horretarako alderdi politikoen jarrera kritikoa izan dadila nahi dute. Kontratu publikoen legeari zuzenketak aurkezteko epea urtarrilan amaitu zen eta aurreikuspena da parlamentura martxoan iristea. Hipoteka kaltetutakoen plataforma Obertzale etxebizitza legearen testua aurkeztu du Espainiako Kongresuan. Behin etxea emanda, zorra bertan bera gera dadila eskatu du hipoteka kaltetutakoen plataformak Iruñan, Carlos Hirugarrenaren etorbidean CaixaBanken aurrean, egun hipotekaren parte bat ordainduta ere, eta etxea kendu eta gero ere zorra bere horretan mantentzen baitiete bankuek kaltetutakoei. Bide horretan, hipoteka kaltetutakoen aldekoen plataformak etxebizitza legearen testu idatzi du eta Espainiako Kongresura eraman dute ahal duguk Eskerra Republikana, Konpromisek eta EH Bilduk, Kongresuko mailak bide eman dio proposamenari. Honako hauek dira legeak barne biltzen dituen aldarrikapenak. Zorra amaitzea behin etxea emanda eta neurri hau atzera eraginezkoa izatea, alokairuaren prezioa erregulatzea, pobrezia energetikoaren kontra egitea, beste bizitzeko tokirik izan ezean kaleratzerik ez egitea eta kaleratzea egitekotan familiak bankuen pisu hutsetan geratzea.
laguntzak 16,6 igo ditu 2 urtetan. Iruñako udala kulturako diru laguntzak 16,6 igo ditu azken 2 urteetan, hiriko kultur jarduera eta sormen artistikoa areagotze aldera. Hezkuntza eta kulturako zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek aurkeztu dituzte prentsaurrekoan kultura alorreko jarduketa ildo berriak, bereziki hirian sustatzen diren kultur ekimenak erraztera bideratuta eta udaleko programa propioekin osatuko direnak. Iruñako eguzki irrati libreak 35. urturrena beteko du eta hori ospatzeko beste erraldoia egingo dute bihar larunbata Arrotxapeako gaztetxean. Herritarren lanari eta borondateari esker sortutako proiektu batek 35 urte irautea ez da kontu makala, bada ospatzeko arrazoirik. Iruñako eguzki irrati libreak 35 urte beteko ditu, aurten eta hori ospatzeko besta berezia egingo du larunbatean Iruñan Arrotxapeako gaztetxean. Ateak arratsaldeko 8etan irekiko dituzte eta 9etan hasiko dira kontzertuak, musika taldeak, El Sonido de la Metralla, Etxaiak Eroak eta Revolta Permanet izango dira. Larunbatekoa ahotsik gabekoen gaua izendatu dute eta gau borobila izanen dela uste du irratiko esatariak. Edonola ere, proiektua ez dabil aberatsi diruz eta bazkideak lortzeko beharra nabarmendu dute eguzki irratiak aurrera jarrai dezan. Eguzkiko lagunek uste dute irrati libre bat baino askoz gehiago dela haien proiektua. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zenen ikustera. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Goizean goiz lainoak ugaritu egingo dira mendebaldetik ekialdera eta goizean zeroa oso lainotsu edo estalita geratuko da. Prezipitazio txiki ertain egingo du. Goizean elurkota 500-600 metrora egongo da. Erdiko orduetan 800.000 metrora igoko da eta egunaren bigarren partean jaitsi egingo da, azken ordutan 200-400 metrotara. Hego mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, goizean ipar mendebaldera aldatu eta indartu egingo da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Temperatura maksimak gutxi igoko dira. Izoz txiki handia egingo du. Larun batean zeroa oso lainotsu egongo da, prezipitazio txikia egingo du, elurkota 200-400 metro inguruan egongo da. Igotzen joan eta gauean 1000 metro inguruan egongo da. Ipar mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, gauean hego mendebaldetik finkatuko da. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko igo edo maksimoak gutxi jaitsiko dira. Izoz txiki egingo du. Igandean giro euritsua nagusituko da, elur maila 1200-1400 metro artean egongo denez, prezipitazioa gehien bat euri moduan egingo du eta larun batean baino litro gehiago pilatuko dira. Arratsalde gauean elurkota 800-900 metrotara jaitsiko da. Mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Otsaiak 9 gaur ostirala goazen egunak utzi dizkigun albisten errepaso egitera titularrekin. Etaren biktimen alorrean UPNren utzikeria salatu du Xue Barkosek, agintean egon denean ezerrez duela egin adierazi du presidenteak, Espartzak bere aldetik dio, laukoak biktimak laguntzen dituela etaren historia zuritzeko. 1936ko estatu kolpearen ondorengo eskubide urraketekin lotutako lekuen zerrenda osatuko dute Nafarroan eta haiek babesteko legea onartuko da. Hirigintza batzordeak onartu du Salestarren orubean eginen diren lanen aldaketa, dorrerik altuenak 14 solairu izanen ditu. Nafarroako Selekta enpresan greba mugagabe hasi dute kaleratzeekin aurrera segitzen tematua dagoelako enpresa. Kontratu publikoen lekian klausula sozialak nahi dituzte ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek. Sindikatu hauen esanetan langileen baldintzak ziurtatuko luke horrek. Hipotekak kaltetutakoen aldekoen plataformak etxebizitza legearen testua aurkeztu du Kongresuan. Iruñako udala kulturako diru laguntzak 16,6 igo ditu 2 urtetan. Iruñeko eguzki irrati libreak 35. urteurrena beteko du, hori ospatzeko festa berezia egingo dute Arrotxapeako gaztetxean bihar. Eta bertzerik ez dorkoz, mila eskertzen arrotagatik eta asteburu ona izan.
Astelenean berriz ere itzuliko gara, ordu berean Etaren gurean. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.